Eguerdion, Euskal Herria eta ongi etorriak txorienera. Hemen gaude, Gorrotxategi eta Iturrieta, bi errezetekin, eta zui entretenitzeko asmotan, ero prest, ez? Hori da. Eta pixka bat erakusteko, aldi berean ez da? Egia esan, bitu, gaurko errezeta aparta da, etxean hor sobera, dauzkasun espezia gauza arraro guztiak kentzeko. Gaurko eguna hori da. Aprobetxatzeko. Bai, nire errezeta bintzat horretako da. Ingo dana da, etxean indako kebab bat, oiasko kebaba. Eta hor, egia esan, bi aldi zein dut, etxean behin eta gaur bigarrena izango da. Eta ez da inoiz berdin bota dio, gauza ezberdina beti hemen hartu eta holan pixkat esotikoa dan guztia hartu. Oiasko horri botako digu ontzeko, bi saltza ingo izio, bat pikantea, bestea jogurrana, azkenean gorria eta zuria eramate dituzte. Eta gero, erabili algo enu, gu pita hogi erabiliko dugu, baina holako saltzen dituzte talo luze horiek duru maiteko deitzen diena. Hortan ere jarri alko genuke, baina errezaldera honekin. Gero, botatzen diote baita letxuga tipula eta horiek ez ditut ekarri. Nik kuadriako edia bakarrik solo karri. Aragia, bakarrik. Ez dute ezer ez dute botatzen da, ni kuadriako omen alditxu bat egiteko. Ondo emango nitzake nire aia. Bai, ez? Hau nirea, baina zureak badauki, aragia dauka zureak, ez? Baita, nireak ere aragia dauke. Nik egingo dutena da, bitelo tonnato. Errez da, italiarra oso ezaguna, baina gaur egun mundu osoan ezaguna dena eta jandaitekeena. Errezeta nahiko erreixa, aragi borobila xerra finetan moztuta eta saltxa berezi batekin. Itxaso ikutuarekin. Hori da, itxaso ikutua. Bello. Mendi itxasoa. Tonato. Tonato hortik anato. Bai. Beste zerbait esan nuen, baina ezin kasuri lagunok, az gaitezen lanean, zelana daukagu, eta hona doa lehen errezeta. Lehenbizi oiaskoa ontzeko behar dugun orea prestatuko dugu dena birrinduta. Oiasko horrekin nahasi, oskailuan gorde eta egun batez bertan izango du. Jarraian, broxeta makila batean sartu eta 200 gradutara 20 minutuz laberatuko du. Bien bitartean saltza pikante egingo dugu, osai guztiak nahasiz eta birrinduz. Jogur saltzere egingo dugu, bere osai guztiak nahasiz. Eta oiaskoa eginda dagoenean, aldugun eta fine moztuko dugu, ogitartean sartu eta bi saltzekin batera zerbitzatu. Orduan, hemen oiasko izterra dauzkat, oiaskoa, azke bizana eta txuria, biak ekarritxot, ezberdintasunak eguzteko. Eta hauei, ze botako dio ontzeko, ni pila bat errezeta ikusi jute holan kebapanak, eta bakoitzak ontzen ditu modu batera. Espezia ezberdinekin. Espezia batzuk jogurra botatzen dute, eta jogurra oinarri hartuta gero espezia pila bat pikanteak eta asko. Bestatzu nik ingo duana gaur, kipularekin, pikillo piper batzuk pikanteak direla, baratxuria, piperrautza, mina eta gozoa, arixa pixka botako diot, arixa, gastatu duzuna, badakizu hor marruak osako saltza pikantea dela, soja saltza pixka bat, olioa eta honekin onduko dugu gure oiasko. Orduan, hau erreza, sartu osai guztiak hemen, eta birrindu, besterik ez dauka. Orduan horrekin hasiko naiz. Badakizu, kebapa, gaur egun oso ezaguna den kebapa, terminoa persiarretik handator. Eta esan nahi duna da, aragi errea. Egia da, aragi errea, oso zaharra den teknika bat dela, zibilizazio askotan ikusi dela, eta kebabetaz hitz egiten dugunean, aragi erreataz hitz egiten ari gara, baina vertikalean erretzen den teknika bat da. Azkenean bada, olako, guk gaur saiatuko garen egiten, olako zerbait borobila, luzenga, eta izatentela zutan bueltaka. Ezpata baten bezala sartuta, aragi xerrak, kasu honetan oiaskoarena, baina txalarena izan daiteke ere, eta bertan erretzen da, esuak ematen dio, eta honek egiten duna da, gantza ondo birbanatu, eta gelditzen da, gorrituago, krematsuago, eta itxurosoak. Hemen egia da, pila bat daude, gure lankide Alex egon zan, Alemanian Munitzen egon zan, eta han daude dozenaka, eta kalidade oso honekoak, eta hilarak bertan sartzeko. Hemen piperrautz, mina, hau gozoa. Horrek gero, saltza pikanterako ibiliko ditut. Mina, oso mina, arixa. Hau ere pikanterako. Perrexila oso gurea, hemen. Eta gero, soja saltza eta birrintzera. Hau, listo.
ezagutzen dugun teknika kebabaren, terminoa 20. mendetikan aurrera sortu zen, Turkian, baina honek ez du esan nahi garai horretan sortu zenik. Baizik eta teknika lehenagotikan ere, badaude frogak, irudi artistikoak, non ezagutzen den teknika hau lehenagotikan erabiltzen zela, baina 20. mendea hasieratikan aurrera erabiltzen hasi zen doner kebab hitza. Eta hori Turkian sortu zen, eta tradizionalki ezagutzen dugun kebab hura oso famatua egiten hasi zen, esan duzun bezala, Alemanin. Turkiar asko Alemanira mugitu ziren, eta bertan, kebabeko denda asko irikitzen hasi ziren, eta beraiek hasi ziren tradizionalki bezala, gaur ezagutzen dugun kebabari forma ematen. Eta handi mundu guztira. Hemen Euskal Herrian, toki maila guztietan, aurkitzen ditugu, ezta? Oso, batez ere. Momentuan, Parrandan eta dabilen jendeak. Izte aldute inoiz. Izte aldute inoiz. Nik uste gau ez irikitzen dute. Nola egiten dute. Hor, egia da, guk bat ezautzen dut, toki baten enoa esaten nuen, nik ezautzen ditu batzuk, eta horrek uste zuen noizean behin hartuta. Hor, zintzile horrek bueltak adaitzen biribilki horiek, aldatzen juten direla, berria jarri eta hori. Hori da. Nik ezautzen dut batan, mugimendu hurik ez da, nik uste dut berdina, pusketa berdina, urte batero hortik berdina dela. Ez da, pixkanaka noizean behin murrizten da, baina nik uste dut berdina da, zeia gurtu iten hau da, zigor da, zemoz, eta ondo da. Hor jarritzen du, ez da? Gure txinguruan da. Eta, benetan da. Berezia da, nola mozten dituzten, lehen beti espatarekin edo labanarekin edo mozten dituzten, oain ikusten dute makina baten bitartez, ez da? Bai, hori, saldik eta eskilatzeko erabiltzen berdina uste da, olako zerbait. Bizarra mozteko, edo ia mozteko makina horretako batekin, hortxe xerrak atera, eta, gaur ezagutzen dugun, kebaba. Bai. Eta hor, aukera ezberdina, prezioz gainea egia esan. Merkeak. Oso merkeak dira. Eta, hor, zaporia, esan dugu, oiaskoana, eta behiana, eta gero, hazin dira baita, eta Alemanien eta ezberdinak, gero, uste, olagarroan ero ez dago... Sare sozialetan, ikusi da, noiz bait, olagarroarekin egiten dutela. Zirutzea dizu, kebapa olagarroarekin. Zela, ni olagarroa, ni hor klasikoa naz, afeira era, Galizian iten duten moduan, ni horrekin geratzen naiz, eta arekin oso gustu egiten naiz. Ni naiz, nik pentsatzen dut, tradizioak eta errezeta tradizionalak errespetatu behar direla. Baina, ideia berriak ateratzeko bali badira, zergatikan ez, ezta? Bai. A ber, egia ikusten dituzu irudiak eta agertzen da, oso olagarroan itxura daukan, olako borobia, ikusten dira bere hankak, eta ero, labango berezi horrekin mozten, baina gero plantxan egiten dute. Ez dauka inguruan zua, plantxara pasatzen dute, eta gero plantxanan buelta batzuk egin, ez da egin. Hori, kebabarekin igual zerikusi handia ez dauka. Eta gehiago igual itxura ez da nola dagoen ezpatan bata bestearen gainean jarrita. Eta eskaintza zabaldu egiten dutela. Hori da. Guk hemen, hauek ontzen, etxetik ekarri ditut, ikustu zu etxekoa ezberdina izan zala, eta gaurko osagai nagusia hau da. Nagusia? Kipula hau da, nahi eta nahi esko etxean kebaba iteko. Hau hartuko du, erditi moztuko du, eta jarriko du hemen azpian. Gero, hemen, sartuko du txotx bat, eta kebaba montatzen joa. Kipula hau gabe ezin da errezeta hau egin, benetan. Ezin da. Eta beste pieza batekin, sagar batekin adibidez edo... Ez da, saiatu naiz patatarekin, kuiatxo batekin luzetara jarrita, albergini batekin, ez da ateratzen. Kipula berda, eta gero gainera, bere jartzen dite, txapel moduan, hau gainean, bai, presio, holan, estutzeko, orduan kipula nahi eta nahi ez, eta zapore emango dio. Hombre, emango dio. Horik, gero, labera sartzerakoan, igual tipulak ere askatuko du bere... Hombre, bai, berreun gradu dutela, hor, 20 minutuan, nahi eta nahi ez. Labere ikutsua emango dio, honek? Hone ni, ni pixat hemen, adina daukagu, nostalgiko jartzen naiz, da hau ikuste dut, eta ni belarmetak etotzen zizik. Nik, hau ikusi eta zan, hau gure euskal belarmeta da. Eta egia da, nik hemendik, nik ulertze ditu gaur egungo basarritarrak, eta horrek fardo borobil horiek horrek plastikoan bilduta, eta horiek nola multzia ditu, traktorakin beti, Geraz eta gutxio ikusten dira metak. Metak, jazta, baina Euskal Herriko irudi hori, baserria, teiatu gorria, baserri txuria, eta meta bat onduan hori oso idilikoa zan. Eta gaur egun,
Ba, naiz, badakit, ez dira praktikoa, baina batzuk jarri, mesedez. Baserri ingurutan, Behintzat itxura egiteko eta ikusteko politxea geratzen dira. Hori da, nik hemendik eskaera bat iten ditut Euskal Baserritar guztiei, belar meta batzuk jarri berriro, politxak iten. Batean bat nik ezautzen dut, Olane, belar gutxi daukatela, eta indik meta iten dutenak, baina egia da, ezautu du, eta egia da, hori, segun ze terrenotalen, ezin da, traktoria eta sartu, eta farduak eta eiken sartu, baina guk, ni fardotan jundan hau, eta guretzako orduan, ez da, 200 piku fardo eiken genituen, karratu, konek, eta irutze zitzaidan, la ostra, zala, gaur egun ez da izan bat izan. Ze terreno daukezu eba? Guk ez, horre, nire osaban, Osaban biak, bueno, family. Familitiken. Bueno, txapela, jarrita? estalde holan, tak, heldu, eta hau, labera, 200 gradutara, 20 minutu. 20 jarriko izkiba, mazazpi izan behar nuen, zaulan tekniko geratzeko, baina, hemen, labian beko erretilloa bakarrik jarrita daukat, ze bestela ez da kabitzen hau. Orduan hau, labera noa, eta oin saltzekin hasiko naiz. Hori hemen labian, baina bestela, kebabeko tokietan eta horrela, suak ematen dio inguruan, hau, bueltak ematen juten da, eta uniforme ere egiten da, horretaz. Berez, hobea da, hemen etxean noski ez daukagu horrelako trikimailurik, baino bai labea, beraz, bueno. Nik etxean izan doa kuadriakoekin, hau, eta ero txingarretan. Parrian indi lagunekin. Edo zartagian, ez da? Zartagian, baina, bueno, kanpora juten gadenen, holan, eta, bueno, hamburguesa eta petikoa egin beharren, honekin da, esan hori asko, zaporetsu geratzen da, eta nik esan dizuaren, botaldi zuen honi, zuek nahi duzuena, pixkat sobera daukazuena, eta oraindik sobera gehiago geratzen bazaizue, saltza itxeko. Oso ondo. Bueno, hau kebapa, baina gaur egun ere duruma ere ezagutzen da, ezta? Aldatzen dena da, bueno, kebapean pita ogia erabiltzen dela, eta, bueno, durumean erabiltzen direna dira tortilla moduko batzu. Talo handia horiek, talo batzuetan sartzen da, biribildu egiten da, eta ia da, errexagoa dela, igual eramateko, edo kalian jate balen baduzu, dena ez ateatzeko ingurutikan. Ni oso durun zalean naiz, kebapa baino gehiago, ni durun zalean. Tomate hauek, labian, 35 minutuz errein ditut. Oregano eta olio pixkatik. Ez dauka besteri, bale? Hau, ona barrura, eta gaineako osagaiak. Esan dakoa, arixa piperra hautzak, gero hor daukat kumino hautza eta cilantro hautza, martorri hautza, beste pipermin punta bat, ze hau saltza pikantea da, gorriak beti abisatu iten du, nundi doa. Eta bigu pixka batekin ja pikantea iruditzen zaigu, baino segure aski herrialde horietan, orain dikan era deixente gehiago daukera. Erre iten du. Gure pikante maila konparatuta berekin oso motela. Ez dago afizionatu gara. Bueno, ni hau botatzen noa. Baina arixa botako dio, bueno, arixa ere, Morokon eta herrialde horrietan asko erabiltzen den txilezko pasta bat da, hau da, txile lehorrak, olioa, baratxuria eta kuminoz egindako pasta bat da, eta egia da, bueno, kebaben erabiltzen da, baino beste elikagaietan eta ere, nahastu daiteke, hau da, arrainarekin, barazki ezberdinekin, eta naiz eta hemen ez izan hain kulturala edo ez daukagun hain barneratuta elikagai hau erabiltzea, beste batzuetan noski gehiago erabiltzen dituzten. Guk hemenik arixa erabili dut, eta sartu dut arixa, etxean eukan pikante, bakarra hori zalako potentena, baina horako txiplote, piper, horako saltza bat, horako tabasko, pixka bat. Hori hartu eta edozein erabili. Nahi duzuena. Nik ala ere pipermin punta bota diot, eta uste dut gora etortzen nahi naizela pikantearekin, baina bueno. Hemen, Worcester size salsa. Salsa ingelesa. Ingelesa, pixka botako dio. Nik ere erabiliko detena ere. Soja saltza, eta birrindu. Eta, bueno, berez, biberoi batean ero sartu beharko genuke, gero hola itxeko fristu, bere egiten dute moda, baina, bueno, lehiko. Izaten da ere, nahiko osasuntxua izaten dela pikante puntua, digestiorako eta horrela, bida. Bai. Pixka sufritu bali marra dugu, sufrituko dugu, baina bestela. Eta sortzen du adikzio puntua. Jentea pikantea, zuk ez... Eta gehiago nahi dezu? Bai. Gentia, gustatzen zaiona pikantea, eta pikante potente hauak, eta gero hartzen dituzte, eta erosten dituzte, eta landatzen dituzte, hori, gero eta pikante potente hauak, eta
ostra, eta gero etortzi eta probatu eta hori jate. Hori gertatzen da asko igual gatzarekin eta horrela hasten zara, hasiera gazteazaren gatz gutxikin jaten, eta gertatzen dana da pixkat gehiago botatzen diozu hurrengoan, eta ja, helduazarenean gatza pilo bat behar duzu, ze bestela zaporerik ez dut hartzen pikantearekin berdin, ezta? Igotzen nivela eta... Eta gero kuadriakoa ditzen dizute, sabroson. Nik hor onartzen dut, nik pekatu egiten dut, eta oin ikasten ari nahi. Zek gehiago egiten dut soso aldera, bera aldera baino, eta, bueno, bestela, gero, medikuak arduratuko dira guri guzti horiek etziak, lasai. Zuko, zuek ez dago zarazoiko, horrena. Hagu gaude, adin batean ja, kolesterolak eta polako isartzoak eta gertzen, bueno, ni oindi zorionez, ez? Baina nek kuadrian bauzka batzuk, ja horrelako isartzoak eta gertzen hasi zaizkienak, eta, bueno... Nere bai badago, baten bat izarrak baditunak. Bai, eta bat baino gehiago. Bueno, kontuz, izarrak ez ditugu baita. Bueno, hau, probatu. Bromik ez. Nahi, zu probatu? Baina, ni bai. Ako, jara pixka batekin. Ze? Ezarren, Ke bat, tío. Gutxi, bota diozu. Gero dator. Ez, gero. Eraman daiteke. Baina badauke, bere puntua. Bai, badauke. Baina, ona dauka. Badauke, bai. Baina ez da, osan pikante ez da. Nik uste nuen gehiago, mozara, bota dio den guztia. Tomateak egizan, tomate pila bota diogu, eta horren lehundu iten du. Bueno, gure saltza pikantea, listo. Tondo. Hau, utziko dut hemen, gero katillo batera pasako du, eta ingo dana, jungo naiz, nazten gure saltza zuriak eramango zuena. Izango dira, hemen, 2 jogur dauzkat. Maionesa, 150 gramo, 2 limen sukua botako diot, bai? Hau edia belar proventzalak, eta hau oregano lehorra da. Hau edana nahaziko ditu, eta besterik ez dauka, gure saltza txuria listo. Eta gero, hau pita hobiak eta sartaitik eta pasako ditu. Honek komeni izaten da, sartaitik pasatzia, holan pixkate epeltzia, ez kozinatzia, baina zerbait holan berotik, labian sartzea ondo etortzea. Zigor, duela gutxi ikusi dut, bai? Instagramen, sare sozialetan, bideo viral bat, non Valentzian, Pujol herrian, erroskoko kebab bat egiten da. Errege opilan kebaba. Hori da. Bai, hemen danatatik handago. Serio? Bai, egia da. Eta baina zer da? Egiten dutena da, errege opilaren orea, eta gainean kebab batek dituen osagai guztiak, hau da, haragia, saltxa, entxalada, eta horrela xe deitzen dio. Eta ez dakit zergatik deitzen diote horrela, zer ikusirik. Eta hau da, laranja lore ura eta dauka. Oreak pentsatzen dut izango duela. Hau da, brioche bat, errege opilaren orea izango da, baina gainean kebab baten osagai guztiak. Bueno, hori zuprotu da, hori zuri uste. Hori nire gauza izango da ez. Eta jenteak, hori ingo zuen, seguru. Imaginatzen dut, baina hori gaina, gero, tamaina ezberdina du, ero... Ez dut uste, hainbesterako izango da nik baizik, eta izango da, tamaina bakarrekoa, eta ingo zituzten, ez dakitzen bat unitate, hori saltzerakoan, Bai, baina neikua izan lasuk esan dezula. Jendeak hori, sare sozialetan asko egiten du. Hori hemen aipatu genuen, bat zegoen pizzeri bat Eskozian, eta pizzeri horrek fama handia zeukan, baina sukaldareari eta jabeari ezaio gustatzen pizza hawaiarra. Hau da, anana daukan pizza, ezaio gustatzen da ez dute egiten. Eta jendeak eskatu egiten ziren. Zeratik ez duzu jartzen, zeratik ez duzu jartzen. Bale, kartan jarri zuten. 150 euro. Bai, gu jarri dugu. Nahi duzu eskatu. Eta saltzen zuen. Eta saldu egiten zuten. Eta gau, jendeak esaten ziren da. 150 euro batik zer, anana ekologikoa. Ez, latakoa. Latakoa, merkena dagoena, hori, tomate saltza betiku hemengoa, 150 euro. Hala, eta jendeak eskatu egiten zuen. Jendea holan dago, almin. Hoi da, dirua ja soberan daukezula, Ez dakit, baina bere irudituk zitzaien, ez dakit, zerbait berezia, sekul ez dute jarri, behin jarriko, izango da munduko esperientzia oberena. Txefari pikatzeko, ez da? Horregatik ja bakarrik. Eta ero azpian jarri zuten. Eta jake hau eskatu duzun, honekin eskatu ez dakiz txampan zeugaten. Eskatu ezazu txampan botilla hau ere, beste 1 euro gehiago direla. Eta, gora etorri zen, hor daukazu.
Eta jenteak eskatu egin zuen. Bai, eskatuko zuen, asko ez da. Batekin ja bakarrik zeari da. Baina hori da. Bat eskatzeak zenbat pizza dire 150 euro. Bai. Batzuk badi, Ni beti laguna esaten diaten. Negozioa montatzekotan, pizzana. Holan, ez dakin batentza sukaldian, erreza da, ez duzu behar sukaldari izatea. Mundu guztiari gustatzen zaio. Mundu guztiari gustatzen zaio. Dozi urte guztian zehar jan alda. Eta gainera, ematen du. Pizza batek, zuak izu, irina eta hor gainina jartzen dizkiozunak, ez baduzu boilurra eta holan botatzen, eta ez baduzu holan otarrain bat botatzen, merkia da. Orduan, negozio bat montatu nahi bazue, pizza. Bueno, ez jarri euskal bojaioa, euskal pizza. Baina, eta idea bat, ni lagun bat daukat, eta ari esan diogu, aukera oso patata tortilla osua egiten du, lan batata botatzen dio eta hori, ikusgarria, eta hor negozioa bada, eta hori montatzeko. Esan dio, txak, itzi bere lana, eta baietz, egin kasu! Apa, gizu behar. Bueno, bi limezukua, eta era unaztu, eta gero gatza eta piper beltza noski, eta saltza prest. Horretaz eta negozio berritaz hitz egiten ari garela, zuri esate bane badizut, nomu maiu zer datorkizu zuri burura? Hombre, hor, Tailandian etxau mendi bat izen horrekin. Baliteke, ez dakit, baino ez naizari hori buruz. Japonian, asmatu dute edari bat, maionesa zaporearekin eta maionesarekin zerikusi handia duena. Ze iruditu zaizu honako hau? Bueno, gauza rarotaz hitz egiten ari garen bat gehiago. Orduan, eskatu behar duzuna da. Errege opillo kebab hori jateko, edateko nola deitzen da? Nomu maiu. Jendia, bueno... Baina, nik armintz beti esaten dudan abitu. Jendia ez dago tirua botatzeko, ez? Zu zerbaitetan inbertitzen baduzu tirua eta denbora, da, uste duzulako, sinisten duzulako, horrek, etorkizuna badaukala. Momentuko ez dakit. Baina hori probatu dute. Edo marketing bezala, igual izan leike, ez da? Atera olako zerbait arraroa, jendeak hitz egiteko horri buruz. Eta gero kola edaria saltzen dizu. Eta gero beste atzetikan saltzen dizu, beste gauza guztiak. Adibidez, ez da? Hori ere zuri uste izu probatzen. Baina egia da, igual enpresa asko egiten dutena da, zerbait igual, arrarogoa edo atera, jendiak horretaz hitz egiteko, eta ondoren beste produktu batzuk saldu. Hor beti esaten dana, onerako ero txarrerako, baina zutaz hitz egin dezaten. Hori da. Holan da. Eta batzuk, zaten, ez da izer, eta beti, baina, beira ze astakeri induen honek ez da izan, baina zertaz harikara denok hitz egiten. Astakeri horri buruz. Eta ja marka horri buruz hitz egiten nahi zara, eta gero marka hori kaletik ikusten bauzu, beita hau edia, eta zutena maionesa edari hori, guazen barrura. Eta sartu egiten zara. Eta hor, gauzak, zuk esan, kasualitatez eta ez dituzte egiten nina. Eta askotan pentsatzen duguna, baina pentsatuago daude eta bueltak eman da. Ez dirala momentu batetik bestera irtetzen, baizik eta pentsatzen dituzela gauzak. Jende pila bat daukatela lanian, hori egiteko, zer egin. Marketingeko taldea ere izango dute. Eta produktu berriak sortzeko taldeak ere izaten dira, beraz. Ez dela gauza baten, pertsona baten gauza, baizik eta gehiona izaten dela. Asmatu dutenak hau tapoia estan askatzen, intanako deitze egiten, nola sudurra joten diun tapoi horri. Egia da, ez ulertzekoa da, ez da erortzen, tapoi hori ez da galtzen, benetan, zerbait praktikoago bat, eta sudurrean ez duena jotzen aurkitzen duzu. Baina zigor, eman baztaio buelta, hori ikasi du, pixkanaka, ez da? Hori ikasi du. Bidazio, ze argazki bidali deaten, lenguan. Ostra, ez da izango nik. Ikusten duzu, ez? Ikusten duzu, maionesa oreo gaiet, txokolate gaiete genien da. Horrela da. Hori asmatu dut, no kera biltzen du hori. Bida, ez da benetazkoa, ze viralizatu egin zen argazki hau, baino Heiz enpresa atera zen, esaten beraiek ez duela sortu, ez dela existitzen, eta hau inteligentzia artifizialen bidez sortu den argazki bat dela, eta horrelakorik ez dela existitzen.
Beraz, ez da dena sinistu behar, argazki guztiak ez dira sinistu behar, baina egia da, gauza raroak ateratzen direla, Hori norbaitek atera zuen, baina gezura esan existitzen hori. Esan existitzen, ondoren esan zuen, hau ez dala egia. Gezurra, beraiek onan esan zuten? Hori da. Ez dala existitzen hori. Hori da. Ez que... Bueno, baina gaurkoak entzun ondoren, sinestu aldizut, olako zerbait atera dutela. Noski baiet. Gaurkoak entzun ondoren? Bai. Inun garazoi gabe. Bai. Gentia olako gauzetako da. Bueno, hauek, hemen sartzen, 7 minutu falta zizkio gure labekoai. Hauek, bitartean hemen gorrituko ditugu pixka bat, gero, trapu batean bilduta utziko ditugu, eta, bueno, prest daukagunean, xerra finetan, aldugun eta finetan mosten jungo gara, barruan sartu eta saltza bekin lagunduta. Barrura. Nola esatez duten haiek, han espazio ontzian da. Houston! We have a problem! Hoxe eukin dugu. Lurren erori eta gertu zaigu, eta hemen beste txotx bat sartu behar izan diogu. Eutzi, eta hemen, ikusten dena... Beraz, tipularen ordez, igual patata bat jarri behar da? Tipula oso ondo geratzen da, zapore ematen dio lako. Ez dakigu, haize gehiagi jarri dio labia, jagia. Gure labe honek, haize gehiagi ematen omen du. Vale, arazoa, labea, tipularena, ez da. Eta hemen, iara mosten zoazen enean, gero, barrukoa, ni gertatu izan zait, giratu aldela erdikoak gutxiago egin da. Orduan, kanpoko hartzen da, azkenean da, beraiek egiten duten berdina. Kanpoko geruza moztu, eta gero, labera sartu berriro, eta barruko geruza jarraitu mozten. Egia da, itxura oberena beti dakela kanpokoak, ez da? Hone dauka, eta ekipoko bat dastatu du. Hori da. Hemen, hor, bitxia lana nola ekartzen, garraiatzen dituzten, zu nola sartzen dituzten hauek jatetxietan? Nola? Bueno, eno kontatzen bat, Ez da itxurakoa? Etxian egin zazue hau, ez dauka, eta esan dakoa, ez duzu ezetan meta itxura eman beharrik, gaur metan inguruan nahi genduen hitzegin. Gero zartagian ere egin daiteke, xerra banaka, zartagitikan pasa, eta, bueno, ez da berdin gelditzen, baina, bueno, balioko luke ere. Bueno, lagun, zen nahi duzu, aragia bakarrik? Saltza zuria o pikanteak? Ni biak dana. Biakin? Danatatik. Bana, hartzen dugu orduan, haua zagaltzen dugu, esan A. Gero, holan jartzen dute. Nik esan beraiek, ni baino, abilizia gehiago kate, Hemen. Baten bat gehiago egingo zuten eta. Bateun bat gehiago. Eta normalean izaten da, letxuga eta jartzen dizkiote ez, behian hasieran, eta gero, aragia o xerra finetan moztuta. Hemengo ur eta saltza guzti hau, mesedez, ez bota. Erabili, baliatu. Eta honi, saltza zuria, eta saltza mina. Hau plater bakarra, ez da? Honekin ja... Bai. Eta plater bat atartzen baiazu, nik hau erditik moztuko, eta bi ontzako... Erditikan. Kak. Hori da. Hau hemen. Bueno. Eta hau... Bueno. Farley, hau zure homen ezein dut, Etxian egin dako... Kebapa. Bueno... Hau bai, eskuz ez da? Elegantia. Bai, honek ez dauka besterik. Misteriorik. A ber, segitzen zaila. Usaina eta dena. Goizeko bostak, iruditzen zaidiala. Lagune gogoratze diaten. Oskaiora joan etxean, eta zer ez ote dugu janko izeko bostetan. Otzia. Arrazoi. Osea, hau, arekin konparauta... Oso goxua dago. Oso goxua. Erra. Pikante... Asko ez, ez da? Bere puntuan dago, baino... Ederki. Bueno, lehen errezeta jandugu, eta oin bitello zertako dut? Tonato. Venga. Guazen. Bueno, orain errezeta motzarekin goaz. Vitello tonato, errezeta italiarra, oso erreza, hemen dauget ja haragia egosita, saltxa bat egingo dugu, itxas saltxa bat, eta bueno,
momentuan prestatuko dugu, oso erreza, eta jakine beren moduzue nola egiten dan, entzun eta adi. Alde batetik haragia egosi, eta bestetik saltsa egiteko. Kaparra, limoizukua, esnegaina, antxoak, hegaluzea, piperbeltza, maionesa eta bi gorringo egosi turmisetik pasa. Amaitzeko rukula gainean jarri. Bueno, zigor, haragiarekin hasiko naiz, garrantzitsua haragia egiteko. Egosi egin behar da, nik egin detena da. Uretan sartu, 50 minutu, eta gehitu diot, porru bat, azenario bat, eta tipula bat. Ondoren, saltsa horrekin, zopa bat egiteko edo balioko liguke. Haragia, txal haragia da, eta izan leke biribila, eta kasu honetan zankarroia da. Ondo. Gero, borobil forman geratzeko, alik eta borobilen geratzeko nik egin diotena da, soka batzuk lotu, eta horrela ez da zabaltzen, eta saiatzen naiz gelitzen alik eta borobilen. Zer egingo dugu? Alik eta xerra finenak egin. Hau jatetxetan da, urdai aspiko eta mosteko eraitzen dute horrekin mostuko dute alduten finena, ez? Alik eta fine egiten dana, hobeto, ezta? Nik honekin labaneakin egingo dut, orduan garrantzitsua behin egosi eta gero, egin detena da, paperean bildu eta ondoren hori da, eta oztu. Beraz, hau atzo egosi nuen, gau osoa hotzean pasadu, eta orain hotza dago, beraz. Mozteko errexagoa izango da. Beraz, ni honekin hasiko naiz, eta ondoren saltsarekin jarraituko da. Oso, ondo. Bueno, bitello, tonato aipatu esun honetan, niri burura bitelli handereino etortzen zait, eta, hemendik musu handi bat biali nahi dugu lantalde guztiaren partez, eta gainera, hau bai izan zen, Txorieneko bere lehen urtean egin zuen errezetetako bat, ni gaina goratzea enuen ezagutzen, da bitxia iruditu zitzaidan, saltza hau, atuna, eta, maionesa bat atunarekin eta egia da, errezeta hau, Italien jaio bazen, sarrerako moduan edo famatu, gero, itxasoa zeharkatu, eta Argentinan egin zen. Argentinara joten zen italiarra. Bai, eta gainera Gabonetako zerbait da, eta jendea esan, Gabonetako zerbait, hotza jaten den zerbait. Kontutan eukin biozue, Ego Ameriketan, Gabonetan, beraiek galtzamotzetan daudela. Gure uda da, beraientzako, ez? Hor, nik beti pentsatzen dut. Gabonetan, ez dakit nor juten da, Santa Clausero izaten da, argazki ikusten zu, Santa Claus lana egitea. Galtzamotzetan ez dakit nola ingo duten, azpitik galtzamotzak izango izkiz, neguko erropa jarrita, hango beroarekin, imagina, Brasilen eolako leku baten, gu Gabonak eta danak erlazionatzen jugu, hotzarekin, lurra ez da izet, Argentinan, bai, hau faltzeko, baina lehen gonzara 2 ordu, kanpaia jo nolan kinkan, gabonak, ez da izer, eta izerdi patzetan, eta, egia da, lagun bat negala klasian, 2 urtetikan, 12 urte arte, eta Argentina arrazan, eta beti Gabonetan, familiai bisitan joaten zen, eta goatzen ez, danak hemen txuri gindu, eta morenoa. Eta azentua bat zeukan? Ez zeukan azenturik. Eta ez zuen ekartzen handik? Igual, gutxi. Nik daukat, lagun batzu dauzkat, bitxia dea, beraiek gurasoak Andaluziarra dira. Bai. Ez, eta... Bisitan juten danen? Hau, karo, udan beraiek biak lan egiten dute, eta umea bialtzen dute ekainean Andaluziara. Eta beraiek esaten dute, zigor, hilabete egoten da nire gurasoekin. Agentoa dauka. Eta 6 urte dauzka mutikoak. 6 urtekin hilabete egiten duan, eta hartza, bineño, horrela hitze, jute da, eta zein diozue honi? Nosotros, badaukate, lagun bat, Mexikoa juntzana, unibertsitatea bukatu zunen, eta Mexiko, bere neskangoa da, area juntzan bizizea, eta urte betera, kriston azento atzeikan. Bai. Gertatzen da, hori, hemen ere... Igual, bertako jendeakin ere harreman estugoa izateko edo igual laguntzen du... Ez dakit, edo nahi gabe ateratzen da? Nahi gabe, nik uste. Hor, pixat, nik laguna bauzkat Durangaldekoa direnak, Iruñara bizitzera joan direnak, eta badauzkate hango ikultuak, eta, zu pasatze du norbait zuen herrian, lagunen bat, bermiotar batekin, edo lekitxar batekin, bikote moduan hasi bat, ara jun badira
bizitzera aurrena, holan egon zan, behiak trenari behira, bezala, zer esaten dute, eta oin ja, izango dituzte, hango, hango bitxikeriak izango dituzte, hango euskerako zerbait euskalkiko, eta hori polita, zen nahi esatean, polita, gustatzen zan diri. Vale, gure karpatxio egozia, egin da daukago? Hori alde batetik. Hau egozia da, nahi bidan, oberen gelditzen den era, da, utxezko poltsa batean sartu haragia, eta temperatura oso baxuan kozinatuta. Ordu luzez, temperatura baxuan. 60 graduko temperaturan, igual 8 bat orduz edo, utzi gutxienez, eta gelditzen da, erdi egozita, baino oso fin. Neri horrela gustatzen zait, gero, horrela errezagoa da, momentuan edo etxean egin behar bali mazue, hori, lapiko batean, ura, 50 minutuz, prest. Eta hori saltza. Orain saltxarak joan. Bida, saltxarako bi gorringo, egoziak, barrura. Gero, kaparra puntu bat botako diotere. Badakizu, kaparrak ere Italian oso, Italiako gastronomian asko erabiltzen direnak direla. Guk erosten ditugu eta oskailuan horregoten dira bueltaka tempora pila bat. Ez dira etxarra jartzen, horrek irauten dute. Irauten dute, bai. Gero, esan dugun bezala, itxasoko saltxa bat da, eta, araiarekin oso ondo gelditzen dana, beraz, antxoak, barrura. Misteriorik honek ez dauke. Osai, guztian nazi eta birrindu, Hori da. Gero, egaluzea, barrura. Bero liota guzti. Hori da. Piper beltza, igual hemen gehiagi dau. Nahiko. Hortxe. Eta azkenik, limoizukua. Bai. Bere ikutxua emango diorena. Esne gaina ere. Eta bestea zer da, maionesa? Eta azkeneko maionesa botako diot. Hori da. Maionesa. Hau dana ondo birrindu. Eta gainetik botako diot. Armintzek esan du moden, normalean txal biribilkia erabiltzen da, eta, egia da gaur egun ez da horren bestentzuten hemen aipatu izan dugu, sasoi batean jatetxetara juten zinen, eta jatetxetara jutean haragi moduan jenteak, txal biribilkia zenbat jan ote du, pila bat eskatzen zen, ni beti iruditu izan zait haragi, izan lehorra, jan izan ditu ederrazko, baina ni, pixka lehorra, azkenean bada, biribilkia bada, guri hosteleritzan erakutsi ziduten, hor dago, metxagailua, ero tresna bat, non da, biribilkia eta horako pieza lehorretan, zeintzuk gantz gutxi daukaten, gero, denbora luzez kozinatzen direnak, hoietan barruan koipea sartzeko erabiltzen da nolako gailua da, horako, esan dezagun, jostarraz lodioa moduan, barruan gantza sartzen zen, gantzen bat, irugiarrero lan, eta gero hori barruan sartzen zenion, da barruan geratzen zen, eta koipea ematen zion, zuk labean erreko zendun pieza horri, zeinek, biribilkia moduan, nahiko lehorrak ziren. Orduan, biribilkia normalean beti saltzan jaten den, haragi bat izaten da, proteina ugari dauzkana, koipe gutxi, eta, interesgarria da. Esan dagoa, gaur egun jendeak, ez dauka oitoreik, ze gaur egun jendeak txala jaten du, xerra, plantxan egitekoa. Ja, jendeak ez duiten, ez gixaturik. Ez duiten, ez dait, labean erretako haragirik ez duiten. Ez duiten, nahi duen aragarik, buelta eta platera. Eta bakizu zegertatu zitzaiten, nik joan nintzen, harategira joan nintzen, eta biribila nahi dut. Ez zeukaten. Bakarrik asteburutan ateratzen dugu. Jendeak igual erosten duen, igual asteburutan, eta astean zehar, ez zeukan. Eta horregatik, zankarroi. Berdintzeko, ez? Arai oso antzekoak, bai. Bueno, hemen ikusten dut, pixka bat lodia ateratzeko elmazaigu saltxa, ingo detena da, hori da. Pixkat, olio leuna. Hori da. Olio leuna. Neurri hau da, ez? Holan, 20 mililitro, 30 segunduro. Hau da, ikusi eta tekstura ondo dagoen, jazta, ja pasa zaigu. Ez, ikusi eta tekstura leuna gelditzen zaigunen, ja nahikoa. Beti botatzen dio nik olio leuna, ze nahi dut izatea, antxoa, egaluze, horren zaporea, eta olioa botako banio, orduan zaporea pixka bat joan egingo litzake. Beraz, saltxa ja prest, ondo irabiatu,
Eta gero, gainetik bota, eta gero, errukula, ozto batzuk hori eramaten dute normalean. Bai. Ere gauratzen, bitu. Esatizut, Patrik egin zuen, eta nik etxea egia esan ez daukagu. Ohitura ikolakorik egiteko, eta ez du sekula egin. Koiara beharko zu, gero, saltza botatzeko? Ea, koiara batekin. Da bida, gure saltza. Bueno, etxean probatu zazu, Eta ez dela zuen, espadokazu gogorik egiteko, seguru zuen harakina izkatzen bai zuen, berak biribilkia prestatuta salduko dizuela. Dira, mentxe gure saltza, tengo detena da, gainetik bota. Vale? Ez daukela inungo misteriorik, Txe, boludo, eso lo decís vos! Eta nago beti egia da, ni askotan, eta Alberto lehen esaten zian, nik esan, oso errezeta, intza zu etxean da, baina erreza zuretzako. Baina jende batzuntako egia da, esatea, baina, eta nola osagaiak hemen sartu, birrindu, eta listo. Eta birila, egosi, oztu, eta hotza dagoenean errexago mozten da, xerra oso finak moztu. Jo nola dago egira esaten da, bai. Zaitan jarra zaidu ditu nire. Bueno, errukula, ikusten dut horrela, eta apaintzeko, kasu honetan errukula. Vale? Baingo diotena da, olio pixka bat gainetik bota. Bai? Eta honekin, hau, sardeska eta hori da. Labana berko jateko, ez? Gatz pixka botako diot. Bai? Eta olio ikutsu bat. Eta honekin, izango genuke. Pixka bat. Hemen bai, olio, ez? Hemen pixka bat gainetik bai. Oso ondo. Ze ondo. Ikusi duzu. Bueno, aurkeztu eta dastatze besterik zaigo falta. Hauxe da nere bitelo tonatua. Metz. Bueno. A ver ze iruditzen zaizun. Ona. Alik eta xerra finen ateratzen bali bada, hobe. Oso ona. Mi gainatzen zaio, Bai. Nork esango luke, Atuna eta antxoa, araiarekin. Bueno, itxaso eta mendia, errezeta askotan agertzen da. Eta, hau, benetan, gozua dago. Espero duzue probatzea. Bai. Eta bestela, bintzat, gutxinez bihar etorri gurera. Hemen izango da. Eskerrik asko. Hor.